Kaixo guztioi eta ongi etorriak laugarren moduloan ikusiko dugu laugarren bideora. Bideo honetan giza adierazleak aztertuko ditugu aztertzen ari garen enpresaren kasurako. GLAU txostena, GREIK publikatzen duen GLAU txostenean aurkitu ditzazkegu adierazle hauek txostenaren bigarren zatian hor diapositiban ikusten duzuen bezala. Giza adierazleak lau taldeetan antolatzen dira, lan praktikei buruzko adierazle talde bat dago, giza eskubidei buruzko beste talde bat, gizartearekin zerikusia dituzten adierazleak eta azkenean produktuaren erantzunkizunari buruzko adierazleak. Guztira, lau azpitalde hauetan barneratuta dauden adierazleak 30-tik gora direlako, ba, kasu honetan, bi landuko ditugu, atentzioa deitu digutelako dakaten informazioagatik. Hauek izango dira, lehenengo taldean amatasun, aitatasun, bajei buruzko adierazlea, zehazki GLAU, LA3 adierazlea, eta giza eskubidei buruzko kasuan, diskriminazio ezari buruzko adierazlea hitz egingo dugu, hau da GLAU, HR3. Goazen giza eskubideen adierazleari buruz hitz egitera. Bueno, hor daukazuten diapositiba hori atera dugu txostenatik. Hor goian eskubian dituzue taldean, perimetroan, beraiek kontutan hartzen dituzten langile kopurua. Hau da, 32.000, 31.000 langile bitarte daude. Eta hor taula horretan jasota dituzue diskriminazio salaketa kopurua, azken hiru urteetan, nik azkeneko datu bat gaineratu dut, 2010-ekoa ze interesgarria iruditu zait. Hasi egiten gara ezkerretik 2013-ko datuak aztertzen. Kasu horretan 13 salaketa izan du dituzte taldean, eta hauek banatzen dira bi herrialdeetatik heldu direna. Erresuma Batuetan dakaten enpresan 4 salaketa jaso dituzte eta Ameriketako Estatu Batuetan dituzten daukaten enpresan 9 salaketa. Espainian ez da egon diskriminazio salaketarik, ez Mexiko, ez Brasil, ez taldeak dituen beste herrialdeetan. Hor ikusten duzuen bezala, dana daude konponduta edo itxiak. Hori da, txostenean argitaratu duten informazioa. Hor goian ezkerretan duzuen portzentai hori da, langilego guzti horretatik zenbatek salatu duten diskriminazio kasu bat. 2012-an, 12 izan duziren, aurrekoan bezala zentratuta Erresuma Batuan eta Ameriketako Estatu Batuetako enpresan, gainontzeko herrialdeetan ez dago salaketarik, eta ikusten duzuen bezala dana daude konponduta edo itxiak batezik. 2011 urtean, behitu nola ia bikoitza zen, 27, eta baita ere zentratuta daude bi herrialde berdinetan, Erresuma Batua eta Ameriketako Estatu Batuak. Beste herrialdeetan ez dago salaketarik. Datua, 2010-eko datua, 76, salaketaren datua, bueno, ba, atentzioa deitu dit eta hor jarri nahi izan du dizuet. Ikusten duzue, orokorrean, esan dezakegu, ba, badirudi, lan baldintzak babestuenak dauden herrialdeetan egon diala salaketa guztiak, eta aldiz, ba, hasiera batetan pentsatu genezakeen hain babestuak ez dauden herrialdeetan ez dala egon salaketarik. Salaketako purua ez da handia, ikusteko ongi gaizki dagoen agian sektoreko beste enpresa batekin konparatu beharko genuke. Bueno, komentatu nahi dugun beste bigarren adierazlea da aitatasun, amatasun, baja datuak. Jasangarritasun txostenatik lortu egiten dugu taula handi hori, eta hor agertu egiten dira baita 2013, 12, 11 ekitaldietarako zenbat langile dakaten amatasun, aitatasun, baja hartzeko eskubidea eta zenbatek erabiltzen duten eskubide hori. Nola datuak dira, oso potoloak, oso orokorrak, jo egin dugu informazio gehigarri agertzen den beste bigarren txosten horretara datuak hobekigo ulertzeko. Bueno, atentzioa deitu duena edo deitu diguna izan da gizonen kasuan zenbat gizon dauden aitatasun baja hartu dezaketenak
eta zenbatek hartu duten. Begira Espainiako kasuan 2011 urtetik 13ra nolako beherakada ematen dan, eta aldiz ez Erresuma Batuan, ez Estatu Batuetan, ez Mexikon ez dago gizon bakar bat aitatasun baja hartzen duena, baino bai Brasilen, Brasileko kasua ere bai oso adierazgarria da. Begira zenbat gizonezkoek hartu duten aitatasun baja emakume kopuruarekin alderatuta. Gainontzeko herrialdeetan inork ez du hartu. Bueno, hemen hortaz bi adierazle hauek adierazi edo garrantzia eman nahi izan diegu eta honen bestez hemen utziko dugu laugarren bideo hau. Eskerrik asko.